jakinda ez dagoela dokumentazio handirik eta artxiboetan eta ba, gauza gutxi aurkituta, pentsatu dugu aztea argazki fondo bat sortzen, da horretarako kanpaina popular bat zabaldu dugu auzoan. Jendeak eukiritzaken argazki zaharrak eta holan, ba, partekatzeko, ekartzeko. Asmoa litzateke edizioaren bat egitea, apurak kontatuz auzoa nola joan den garatzen eta horretarako ba, grafikoki argazkiak bueno, interesgarriak dira. 5-6 argazki interesgarri heldu dira gugana. Mehatzak zireneko zona hori, hori nahiko berria da. O sea, mehatzak ezagutu ditugu hemen, eraiki gabe, etxerik eraiki gabe, pues, 80-garren hamarkada arte. Zure mazalpetik. Baina, bueno, zarrauak ere, hemen zera Amparo kalean, batere kotxerik gabe, 60-50-garren hamarkada horretan, persona bat egurra txikitzen, hemen etxetan zua egiten zen, zukaldatzeko, eta bueno, hori bitxia egiten zaigu gaur egun bat ere kotxerik gabeko kaleak, ez? Da, bueno, hori nahiko berandurarte izan zen, 60-garren hamarkadan, utxikitan hemen jolasten genuen kale erdian baloiekin, eta trafiko handirik ez zegoen, pixka bat, 10 urte lehenago, ez da aparkatuta ere kotxerik, ez? Hasiera hemen Fleming Plaza gauden lekuan eta bueno, ba, joan de garairaino inguruan ditu Concepción kalea, Tenor Constantino, da bueno, ba, funtzean hori da osoa. Ba, gora eta gora beti. Bai, holan gorantza, ba, aukiko ditugu zerak, dendak, udal zera dutxa municipalak, lehen asiloa deitzen, el asilo de Mena deitzen zana, Konde Arestiren asiloa eta eliza da bueno, horran da ja zona zera ferroviarioen auzoa, udal zentroa eta ja bueno, goiko parte horretan berriena dena, ez? Ja Miribillarekin lotura egiten duen zati. Hiriaren bizimodua. Osea, gizartea aldatu da eta kale hau ere. Historian zehar, ba, atera kontu. Abandoko auzo bat izatetik, hemen Mena inguru honetan, zeuden baserriak eta gero urbanizatzen danean, 1880tik aurrera, horri inguru hortan hasten dira hemen beko kale, osea, beko etxe hauek. Gero, ja, erdialdean ferroviarioen auzoa, hori ja 20. Mende hasierakoa, erdikoa. Bai, segi esan aldatuz joan da jendea ere. Auzo hauetan mugimendu handia dago. Zabalan ez hainbeste, San Francisco Bilbo zaharrean joan etorri asko egon dira historian zehar ere. Lehen bizitza handiagoa zegoen bekalde honetan, hemen egon dira ba, txikiteroen ibilbide barruan sartzen ziren tabernak, ez, onkalada eta ganeko, eta bueno. Goiko parteak hartu du dinamika handiagoa, da gaur egun ba, dendak eta zerbitzuak eta ba, goiko aldean daude, ez. Beste garaietan egondan dinamika popularra, ba, hemen egonda adibidez liburutegi popular bat, zabalik, ba, pixkat errekalden egon zanaren antzeko txikiago bat, eta ba, konparsak egon dira, konparsa auzoko konparsa, eta beste dinamika batzuk egon dira beste garai batzutan,
da hori behar bada aldatu dena. Gaur egun auzoan bizi ez den jendea seguru dagoela, Bilbon edo Bilbo inguruan bizitzen gaur egun, eta bueno, parte hartzeko modua digitalizatuta dagoen materialaren kasuan, ba, aldauri abildua aldauri.org elbidera bidaliz, errezena, eta paperean egotekotan ba, Black Boxera ekarrita, ez, Konzepzion kalean, bian, argazki denda bat da, eta bertan momentuan digitalizatuko dute eta fitxa bat zabalduko da. Bizka, datu, oinarrizko datu batzuekin, ba, egilea ezagutzen bada nor izan den egilea, jabea ekartzen duena nor den, ze garaitakoa den, bertan agertzen bada norbait, ba, deskribatu bizka, nortzu diren, agertzen direnak, eta ze urtekoa, gutxi gora bera, holako fitxa bat zabalduko da, errolda moduko bat. Bueno, apostu bat da, ikusiko dugu ze parte hartze dauen.